Bueno, eta hasi dugu da, gaurko azken txanda, goratu, kasu honetan, aurten ACT mailan arraun egingo duten, TK mailan arraun egingo duten taldea ditugu, San Pedro aterako da lehen da bizi, eta ondoren Orio, Kaiku, Bermeo eta Ondarru izango da gaur azkena ateratzen, goratu, aurten, orain artez bezala, gure taldea TK mailan ibiliko dela.
San Pedro ha hecho un tiempo de 4:46 en la primera ciaboga. Orio ere heldu da lehen ziaboganetara, 4 minutu eta 39 segundu izan da beraien denbora. Orio ha hecho un tiempo de 4 minutos 39 segundos. Orain arteko denborarik onena. Gogoratu aurreko txandan, lehen ziaboko denborarik onena, deustu eta izuntza zeukaten, 4 minutu eta 48 segundurekin, eta hemen berriz, Oriok 4 minutu eta 39 garrezen ditu. Kaikuren denbora 4 minutu eta 44 segundu izan da lehen ziabogan honetan. Kaiku ha hecho un tiempo de 4 minutos 44 segundos en esta primera ciaboga. Bermeo ere heldu da lehen ziaboganetara, 4 minutu eta 38 segunduko denbora egin du. Bermeo ha hecho un tiempo de 4 minutos 38 segundos, orain arteko denborarik onena, Orioren denbora segundu baten hobetu du. Bueno, Ondarru ere heldu da lehen ziaboganetara, 4 minutu eta 42 segundu, 4 minutos 42 segundos para Ondarru. Beraz, orain arte, Bermeo lehen postuan, 4:18, Orio bigarren, 4:19, eta Ondarru hirugarren, 4:42. Laugarren Kaiku, 4:44, eta San Pedro bosgarren, 4:40.
San Pedroren bigarren ziago honetako denbora 10 minutu eta 3 segundu izan da. San Pedro ha hecho un tiempo en esta segunda ziagoga de 10 minutos y 3 segundos. Orio ere ja gainan dago, hauek hobetu egingo dute, 9 minutu eta Orioren denbora 9 minutu eta 55 segundu izan da. Orio ha hecho un tiempo de 9.45, orain arteko denborarik onena nahiko abantailarekin. Kaikuren bigarren ziago honetako denbora 9 minutu eta 56 segundu izan da. Kaiku ha hecho un tiempo de segunda ziagoga de 9 minutos y 56 segundos, sigue siendo la segunda mejor hasta ahora. Bermeoren hirugarren ziago honetako denbora 9 minutu eta 54 segundu, 9 minutos 44 segundos para Bermeo. Orioren denbora segundu baten hobetu du, burruka estua dago bi taldeen artean. Bueno, eta hor ditugu ondarrutarrak, bigarren ziagora hurbiltzen, animatu ditzagun. Denbora oso nari dira egiten, orain arte hirugarren denbora egin dute lehen ziagogan, eta badirudi nahiko ondo jarraitzen dutela. Bueno, ondarrunen bigarren ziago honetako denbora 9 minutu eta 56 segundu, 9 minutos 56, hortxe dago, Kaikurekin burrukan, hirugarren posturako burrukan.
San Pedro emandu jada bere hirugarren ziaboga, azken luzea bakarrik geratzen zaio, 15 minutu eta 9 segundu San Pedroren denbora, 15 minutos 9 segundos el tiempo de San Pedro, es el mejor tiempo hasta ahora, mejorando en un par de segundos al de Izuntza. Orio ere heldu da hirugarren ziaboga honetara, 14 minutu eta 53 segundu beraien denbora, orain arteko denborarik onena, San Pedrorena 26 segundutan hobetu du. Kaiku ere heldu da hirugarren ziaboga honetara, bere denbora 15 minutu eta 0 segundu. Kaiku ha hecho un tiempo de 15 minutos 0 segundos en esta tercera ziaboga. San Pedrorena 9 segundutan hobetu du, lehen hemen bigarren ziabogan 7 segunduko aldea ateratzen zion. Bermeoren hirugarren ziaboko denbora ere badaukagu, 14 minutu eta 55 segundu, 14 minutos 45 segundos para Bermeo. Ikusten baduzue, Orioren denbora baino 2 segundu txarragoa da, hemen hasiera batean, bigarren ziabogan segundu bat hobea zen. Beraz ikusten da sekulako burruka egongo dela bi traineruen artean bandera hau lortzeko. Bueno, Ondarruren hirugarren ziaboga denbora ere badaukagu, 15 minutu eta 8 segundu izan da kasu honetan, 15 minutos 8 segundos para Ondarru, badirudi hirugarren luzea ez dela atera orain arteko izain ondo, baina bueno, azken luzean lortzen dugun buelta ematea.
Bueno, San Pedroen helmugako denbora, 20 minutu, 16 segundu eta 66 izan da. San Pedro ha hecho un tiempo de 20 minutos, 16 segundos, 66 centésimas en meta, eta Orioak 19 minutu, 43 segundu eta 6 behar izan ditu. Orio ha hecho un tiempo de 19 minutos, 43 segundos, 6 centésimas. Nela bada, Oriorena orain arteko denborarik onena da, eta San Pedrorena, Santurtziren atzetik izango litzateke hurrengo onena. Bueno, izuntzarekin batera, isuntzak zentesima batzuko beto, baina gogoratu hor ziaboga batean abantaia apur bat zen dutela. Kaikuren helmugako denbora 20 minutu, 6 segundu eta 58 20 minutos, 6 segundos, 58 segundos para Kaiku, orain arteko bigarren denborarik onena izan da, Santurtzirena 3 segunduan hobetuta. Bermeo ere heldu da, beraien metako denbora, 19 minutu, 59 segundu eta 55 Bermeo ha necesitado 19 minutos, 49 segundos, 55 centésimas, honela bada, Orio baino 6 segundu gehiago behar izan ditu, eta gauza rarori gertatzen espada, Oriok irabaziko du bandera, baina orain Ondarru falta da, orduan animatu ditzagun horretorriko dira, eta azken txampa honetan lortzen duen denbora polita egitea. Eta heldu da Ondarru ere, gure azken denbora 20 minutu, 23 segundu eta 57 20 minutos, 23 segundos y 57 centésimas, tiempo final de Ondarru. Badirudi gaur estropadal gogor samarra atera zaigula. Hor da, gogor Karanbarri hurbiltzen. Iko da, hor dago Eneritz Basurkoren bidez, hirigintza zinegotziak eman dio bandera. Zorionak! Martxoan irabazi zuten Castron, baina udako lehenengo bandera. Ikusiko dugu. Espero beste batzuk ere izatea beraientzako. Zorionak, dalo da beraientzako. Bertia ez dute duda, horrela prek.